eman zure aurpegi hau. Bat. Itzultzaile ala idazle, zer zara gehiago? Orain zurekin nahi naizela idazle. Idazle eta itzultzaile ala editore, zer zara gehiago? Eskaintzen diodan denboragatik editore. Editore bezala testuetan gorrotatzen duzun akats bat. Harrapatzen ez dudan akats hori. Beti joaten dira testuetan. Gustura itzuliko zenuken liburu bat. Haunitz dira, baina bat aipatuko dut, Ani Ernoren Lezane. Ipuingile guztiei egiten zaizuen galdera. Noizko eleberri bat? Nahiko amorragarria da galdera hau. Eta esanen nuke eleberri batean kabitzen den istorio bat daukadanerako. Gomendatu txalapartarena ez den liburu bat. Batez bi. Aipatuko dut itzulpen bat eta sormen lan bat, orain berriak biak. Batetik Aitzane Usandizagaren Zomorrotu liburua, ipuin liburua hori ere, elkarrek atera duena, eta bestetik Irene Puigadasen Puskak, Amaia Palauzagak itzulia eta Igele argitaletxean aterata. Eta Laba elkarteak damola, zergatik, argatik, torrita probatu. Igual entzun da zure hau txak.